Ongi etorriak gure artisteetara gauzimu bat zotikidez egin du eta aitona baten kotxean sartu da. Donostiatik dabil, kontu zerrekia. Donostian ocupa dabil, etxetan zartzen Lehoi bat apukatik ihes egin du eta herrian etxako ikastonan sartu egin da eta mailariko eskaintzuria egin dio. Gaur urrian txakur bat ikusi dute eta bere jabearekin eraman dute. Kaixo guztio, orain farez dehertuko gara. Zuekin txisteak Oxen eta Nagoreren eskutik. Bazen beren gaitatxo bat, erakusten ari zirela bere umeari esatea aita. Esan aita, ama, aita, ama, aita, ama. Esan aita, kontxo, kontxo. Ama nintzen. Kontxo, kontxo, kontxo. Nortera betxe dizu, aita. Munduko zuzendari aurkitu zen lagun batekin eta lagunak esaten dio. Nola deitzen da txakurra pitxita, zerbaitik daukalako ipurra itxita. Beste txistea. Moskitoak batu zen ikastolara eta etxera iristen ama esaten dio. Zer modu pasadez ikastolara eta moskitoa esaten dio. Ondo, zer txakako. Eguraldian ez zute jakin, orain, Josu eta Naia zuekin. Kaixo guztioi, lehenengo gauza ongi etorri, ni Naia naiz, eta ni Josu naiz. Hasta eguraldia! Astelehenean hodeitsu egingo du. Hori da Josu, astelehenean hodeitsu egingo du eta astearte goizean Bizkaian euria egingo du eta ezingo gara hondartzara joan, baina gero eguzkitzen hasiko du eta hondartzara joateko aukera izango duzue. Bai, eta gero ostiralean goizean hodeitsu egingo du. Bai, eta ostegunean uste dugu trumoia egingo duela, ez da Josu? Bai, baina ostiralean ere euri pixkat egingo du. Eta hau izan da guztia, espero oporrak ondo pasatzea. Agur! Ipuño dezenak, Liebe eta Martinarekin. Bazen behin neska bat bizi zela bere kantuarekin. Neska eta bere kantua kalera joan ziren. Kantua egarria zuen. Neska iturritik ura eman ziren. Kantuari. Iturrian irakurtzen zituen kantua. Zerura begiratu eta jaten zuria zegoen. Neska bere konturatu zen. Etxera joan eta persiana guztiak itxi ziren. Eta derrepente agertu zen unikornio behitzu batetan. Unikornioak esan zuen. Joan inbeitzen ala ukan eskitan zan. Zia kalbana zen eta
goiz-goizean, gosaltzeko zer nahi dut. Esnea, baina esnea kalitate onenena. Esnea zure maigainean, onena, zuretzat. Orain, bi esne baten prezioan. Jun erostera. Eta gainera, gazpatxo botila bat duzue opari. Korrika, venga, supermerkatua, korrika! Eta programa bukatzeko elkarrizketa Uxue eta Aiderrekin. Elkarrizketa erakura, az da dira. Botaka egin duzu nahi zaten? Bai, geixo nagoenean, botak dut, bai. Zure urte betetzea noiz da? Nire urtetzea maiatzaren 23an da. Zenbat ikasleak dituzu zure bizitzan? Esango nuke zuek zeratela lehenengoa. Bai, nire irakasle lanetan lehenengoan dia da, así que zuek lehenengoa. Zer nolako lanak egin dituzu etxean? Batzutan sukaldatzen dut, gero sukaldatukoa fregatzen dut, garbigailua jartzen dut, eta gero arropa zuntzilikatu, eta, batzutan aspiradora eta erratza pasatzen dut ere, etxean. Zenbat liburu irakurri dituzu zure bizitzan? Liburu, asko. Egia esan ez naiz oso liburu zalea, gehiago naiz pelikula zalea, baina asko. Liburu asko ere irakurri ditut. Zein da zure kolore gustukoena? Nire kolore gustukoena urdina da. Zenbat aldiz joan zara pelukeriara ikemustera? Azkeneko hilabetean edo azkeneko urtean edo... Zenbat aldiz? Zenbat aldiz, nire bizitzan? Asko gutxi. Egia esan asko. Gustantzen dalako ia motxo egitea. Zenbat nota idatzi dituzu zure bizitzan? Zenbat nota? Zuek zerate nire lehenengo ikasleak, oraindik ez dut eduki aukera idazteko nota, baina maiatzan izango dira nire lehenengo nota. Eta ere bai bidaltzeko zure primoateri. Edo lan. Baina postalak eta... bai, batzutan, horretan joanean, bidaltzen ditut postalak bai nire familiari, bai nire lagunei, horiek bai. Zenbat aldiz jaso duzu? Batzutan bai. Baina, bestetan gustatzen dute oso txukun dela, hori ere esan behar da. Zenbat aldiz jolastu zirelako? Jolasten gera, hezkuntza jolasten gera frontoian eta futbol zelaian ere jolasten gera. Ze egiten du gurina jolasa eta zapitxo jolasa. Jolasten dugu, egun artean. Hori izan da guztia eskerik asko. Galezu,